Zaiola adierazteko mobilizatzeko prest agertu da euskal jendartea. Eta horrek egiten ari garen lana, norabide egokian egiten ari garela eta behar beharrezkoa dela erakusten digu. Jendarte honek konponbidearen bidea gauzatu nahi du. Preso eta ieslarien etxerako bidea eta elkarbizitza eta bakerako bidea alegia. Urriaren 24ari begira, hilabete honen amaieran, Donostian elkartuko baigara milaka herritar bilduko dituen manifestazio eta mosaiko erraldoian. Bertan mundu osoari zuzenduko gatzaizkio. Mundu osoa jakitezan, oraindik hemen 100 preso etxetik 100 kilometrotara daudela. Oraindik ere presoen gehiengoa lehen graduan eta zigor graduan dagoela. Oraindik ere emakume presoak bakartutak jarraitzen dutela. 100 motxiladun aurri inguru daudela eta preso gaizoak eriotzera arte espetxean mantentzen dituztela. Hau guztia ahalbidetzen duen salbuespenezko espetxe politika indarrean dela. Horregatik, resolution. Etxean, lelopean, unea dela, gehiengoak aldaketa nahi dugula, egora hau ezin dela betikotu eta elkarbizitzaren baitan aurrera egin ahal izateko, salbuespeneko espetxe politika bertan bera utzi eta presoen etxeratze prozesua abian jartzea ezinbestekoa dela aldarrikatuko dugu.